Begoñari berehala diagnostikatu zioten COVID iraunkorra eta ezgaitasuna du. Etengabe aritu behar du bere indarrak eta energia neurtzen. Eta orain, pixkanaka bere egoeraren onartze bidean dago. Gurekin da Begoña Etxeberria. Kaixo, Begoña. Arratsaldeon, Begoña, ongi etorri. Arratsaldeon, bai. Begoña, COVID iraunkorra duzuzuk, eta agian izango da oraindik ere norbait zer den ez dakiena. Labur-labur azalduko dugu zer den COVID iraunkorra? COVID-a izan eta handikan hilabete batzuetara oraindik sintomak dituenak, konsideratzen da COVID-a iraunkorra duena. Oraindik ez dago biomarkadorerik, orduan, sintomangatik diagnostikatzen da. Hasiko gara hasieratik, Begoña, zu noiz kutsatu zinen? Ni lanean ari nintzen Zarren egoitza batean, eta 2020ko azaroan kutsatu nintzen. Eta COVID-ak badakigu sintoma desberdinak izan ditzakela, ezta? Zein izan ziren zure sintomak? Bai, 200 gora sintoma daude. Pertsona bakoitzak desberdinak ditu, edo batzuk berdinak ere izan daitezke. Nereak adibidez takikardiak dira, sindrome ortostatiko deitzen dena ere bai. Hori da, eseritzen zeanean eta altxatzen zeanean, Zorabio puntu bat. Edo ean zaudenean eta jekitzen zeanean, edo... Mugimendu azkarrekin izan daiteke? Poliki ere bai? Bai. Gero nekea da bizitzak baldintzatzen hauna gehiena, giharretako minak, gehien bat hoiek dira, gero beste batzuk badaude, baina nik garrantzia handirik ez dietenak ematen, ez? Badibidez, usaimen falta, edo begiak lehorrak edukitzea, edo, baina azkenean horrek, niri, agian sukaldari izango banitz, garrantzitsua izango litzateke, baina niretzat ez da hain garrantzitsua. Tratamentua nago, baina... Zure kasuan, sendagilea pixko horribil izan, berehala esan zizun hau COVID iraunkorra da. Beste kasu askotan denbora luzea pasa berri izan dute, baina urte hauetan 4 urte gutxi gora bera, ez da? Bai, 5 urte. Hor egongo zinean, itxaropenaren da etxipenaren arteko lehia batean. Batzutan itxaropentzu, bestetan etxipenak jota, ze puntutan zaude orain? Onartzen ari naiz. Hasieran haserre puntu bat neukan, ez? Medikuak ere zeuden prestatuta. Nik familia mediku zoragarri bat izan duen, jubilatu da, baina egia esan segituan bidali zidan prueba pila bat egitera, ondo begiratu zian, ez? Baina ez dago ezer. Ez dago sendatzeko ezer. Daude sintomak pairatzeko botikak edo... Orduan, ikusten dezu, mediku bakoitzak, batzuk esaten dizute, ezin dugu ezer egin, beste batzuk, empatia gehiago adierazten dute, eta, esaten dizute, jarraituko dugu, ez? Zitak edo txandak ematen dizkizute, eta orduan, hasieran haserrea bezala, gero tristura, eta orain onarpen moduan nago. Eta itxaropena? Basurtoko unitateak itxaropena pizten dizue, seriotan jarriko diralakoan zuen gaixotasuna aztertzen? Nere itxaropena ikerketetan dago. Eta horretarako dirua behar da. Orduan, ez bada dirua sartzen, ez dago ezer. Baina ez hemen, ez estatuan, eta ez da munduan. Orduan, ikerketa egin behar da. Eta gero, basurtokoa pauso bada. Zani adibidez, Kataluniako Kanruti ospitalera joaten ari naiz, Osakidetzak bideratuta, hemen etzegoelako unitate multidisziplinar deitzen zaion hori. Eta, basurtokoa ondo dago, baina ez dakigu ondo nola joango den, ez? Orain 50 pertsonekin hasi dira, kasu larriak, ez dakit zerri deitzen dioten kasu larriak, orduan ez dakagu informazio askorik oraindik. Beraz, nik lasai hartu dut berria.
Begoña, gogoratuko dugu Basurtoko ospitalean bertan, COVID iraunkorra hartatzeko lehenbiziko unitatea zabaldu dutela, zuk aipatu duzu, 50 bat lagun edo ari direla hartatzen, zalantza asko daude, zer behar da, ze eskatuko zenukezuk? Basurtoko ospital bat, probintzia guztitan, zaguretzat moitzea oso nekagarria da, eta gero, ospital horietan edo zentro horietan, mediku kopuru bat egotea denak elkarrekin hartuak eta denak bide batera joaten direnak, ez? Berdin da, neumologia, neurologia, ginekologia, esparro askotako medikuak behar ditugu, gure sintomak 200 dira edo 200 gora, orduan, gauza pixka bat serio hartzea eta bueno, psikologia barne edo psikiatria. Bai. Oso garrantzitsua gaina. Gure bizitza aldatu egiten da, orduan, bai. Begoña, esan diguzu nekea dela, zuri bereziki erasan dizuna, ez dakit, ze beste sintoma dituzu edo esate baterako lagunekin geratzea bera, agian zuretzat oso nekeza izan daiteke? Bai, horregatik ez naiz asko ateratzen. Nik egia esan gelditzen naiz ondo pasatzen dut, dena ematen dut, edo saiatzen naiz behintzat, ez? Baina badakit hurrengo egunean pilak 0 izango ditu dela. Gaur honera etortzea bera? Gaur honera etortzea, bihar ikusiko dugu, baina zerbait espero dut. Esan diguzu 2020an kutsatu zinela, COVID iraunkorra, noiz esan zizuten zurea COVID iraunkorra izan zitekeela, edo noiz jaso zenuen diagnostikoa? Bai, niri familiako medikuak esan zian, eta bere alaxi esan zian. Nik uste eta hau berria zen, gaina orduan entzuten hasia zen, eta esan zian, nik uste eta hau COVID iraunkorra izango dela. Eta, ala jarraitu dugu. Gauza bat da diagnostikoa, baina ondoren ezgaitasunaren kontua ere hor dago, ez da? Zuri ezgaitasuna eman zizuten, baina hori ere ez dute denek lortu? Ez. Nik egia esan, ez nuen eskatu ere egin. 18 hilabete egonitzen bajan, eta, zuzenean beraiekin sekoak eskatu zuten, eta eman zidaten. Orduan, nik 2008tik aurrera ez dut lan gehiagorik egin. Ezgaitasun osoa duzu momentu honetan? Totala, hori. Bai. Hori ez da ohikoa, ez da ohikoena, ez da COVID iraunkorra duten pertsonengan. Ez. Ohikoena lanera bidaltzea da. Eta, bajekin egoten dira, berriz lanera hasi, askok lana galdu dute, beste batzuk aldutenak murrizketa eskatu dute, beste batzuk, juiziora doaz, ez, epaiketetan irabazteko asmoz. Orduan, bai, konplexua da, bai, oso bide zaila. Momentu honetan, zenbat lagun zaudete, COVID iraunkorraren kolektibo horretan? Kamiseta ere ekarri duzu, ikusiko dugu bezala. Bai, gure kolektiboa txikia da, 50 inguru gaude, baina, kutsatuak suposatzen da 10% esaten dutela, 10%tik gora. Orduan, ez dakiguna da zenbat gaixo gauden ez hemen eta ez kanpoan ere, ez? Eta gero eta zailagoa izango da, medikuek ez dute, Osakidetzan aldetik ez da rekuento bat egin. Eta orain ez dira testak egiten. Beraz, gero eta zailagoa izango da jakitea zenbat pertsonak daukagun. Long COVID, hortxe kamisetan jartzen duen bezala hori da elkartearen izena, ez da? Bai, Long COVID Euskal Kolektiboa. Long COVID Euskal Kolektiboaren izenean, zen mezu zabaldu nahiko zenukezuk? Guk eskatzen duguna da ikerketa, gehien bat, hemen sendatu egin nahi dugu. Eta gero gauzak pixka bat errestea, dena oso zaila egiten ari zaigu. Orduan, bai medikuak, bai leheno ditu geanak, laneko kontuekin, jendearen inguruan ere bai, jendeak askok ere oraindik ez daki zer den, eta zer duzu, edo agian pentsatzen dute kutsatu egiten dezula oraindik, edo orduan, pixka bat entzutea nahi dugu, ulertzea,